Igeldotarrek komunikabideen bidez jakin dute albistea sorpresa izan da. ETB dosian iruretan, Martin Garitano, Igeldo Independiente iban da me cago en la porra. Oain bakit, zehati zian etxe fuegoak. Poza. Urduritasuna, da... Hilabete eskaiz batian jamandu erantzuna, eta, binta pozgarria. Pozik daude herriaren nahia errespetatu delako eta itsasaurre elkarteak 20 urte baino gehiagoan eskatu duena lortu delako. Bihartik aurrera, Gipuzkoako 89. herria izango da Igeldo. Lanean hasteko gogoz daudela esan digute itsasaurrekoek. Herritarren ustez aldaketak lana ekarri lezake eta bertako arazoak, bertako konpontzeak alde onak dituela uste dute. Lortuko dian gauzak eta Igeldoako izango direla, ez? Eta azkenean ez dutela kanpoko jendeak esango zer egingo da hemen, ez? Lanare lortuko da, zateka municipala biharko dute, ayuntamentua garbitzeko pertsona biharko da, mantenementuko jendia biharko da. Poztena izazkenean, holako erabaki bat, herriak erabakitako zerbait respetatuta ikustea gure herrin. Igeldotarren nahia azaroaren 10ean egindako herri galdeketan argi gelditu zen. 171 Igeldo Donostiatik banatzearen alde agertu zen, 136 kontra.